Gure kusueiatan zonbat arrangura, ia bersuak ez duen balehu itxura. Ilhintia hori zer den badut zerbait duda, referentzi mundua ote da natura. Ez ote da erabiltzen ilargi modura, ez ote da erabiltzen ilargi modura. Ba ez, bena argizagi ala iritsi leitekian zerbait izaten ahala, da supazter edo txaminia pizten delaik, badira holako eguraren kanpoko asal fin hoik xuri-xuri aidatzen dela ikola erreta, hori doki hintia. Bon, eta Ramuntxo, baut eduka arrastapalik. Eta balin baduk, erraiten ahaldeikuka zer ote den arrastapala. Arrastapala hitzak jarrian nau gaizki, hemendik eskapatu naiz egiazki. Hoi jakiteko ez naiz jakintsuna aski, zailegi jarria dauk egun egiazki. Juzek ere xuxen oi zer den ba ez daki. Juzek ere xuxen oi zer den ba ez daki. Normal zen eta oanokoz arrastapala hitza ez baita existitzen eta zepoa bezala sartik izan baita. Sumodei. Noiztenka, gertatzen zaika, lahapoka zerbait egitea. Lehen izenarekin naiz egin xista, lasai hori nenetzat etzen xiska-miska. Baina hitz horrekilan itzulika harita, behar ba aritzen naiz horrela aldizka. Ez beti buru belarri batzutan erdizka, beti ez buru belarri batzutan erdizka. Ba, lahapoka, heben lahapoka eta beste euskalki hanitxetan katuka ibiltzea. Hala. Lau pataka, lahapoka. Laha, lau, zelatzen? Xutikaz, baina erdizka. Hori dut, hori bertsolari batek zeiharka eraiten dakian talentu hori.
eta sustrai. Grabatu ita dena. Kobrezka! Egun, heben maulen bedau otedea. Bedau. Eguraldia ote da itzorren gaia, edota beste zerbait horren erran naia. Baina bedau ote da aiburu uztaia, itzulika ari zait ta etxi garaia. Barkatu ez dut atzeman itzorren sustraia. Barkatu ez dut atzeman itzorren sustraia. Alta egin zan huren. Beda, belhar beda, arau. Belharren egiteko aroa. Bedau. Eta baitik bere sustraiak horrek, Maialen, dundu. Dundu. Zer da? Dundatzen dela. Dundu izan liteke zerbait lekutoki, nun egoiten alden lasaiki goxoki, edo eritasun bat oso desegoki. Esplikatu behar nuke hementxe irmoki. Dundu izan naiz usu neoiz publikoki. Dundun izan naiz usu neoiz publikoki. Dunduk, badu dunda, barnean, eta da eguraldi bat aski lainotua, hola sapa, tempestaide, eta ez dena hun belhar egiteko. Dundu. Eta hoi juzek deja deitu behitu ziren, berak bere sulura sartu du ere bai juntan. Kinkilin pesa, zer da, sumai, kinkilin pesa bat. Aixe dago? Hori badakit zer den, errez da jakina, intsektu bat ez alda, intsektu bat fina. Kinkilina berez da gure pinpirina, baina kinkilin pesa ez da hain berdina. Dugu pinpirintxo bat ez dena harina, dugu pinpirintxo bat ez dena harina.
zer den eta eskoletan ibiltzea, galantzea. Ba, ez duk hoi, bueno, bai, izan aharekik bai, kinkilinpesa, juzek suseltuko nahi, da ohol bat erdiatua duen bat. Metaforikoki. Bai. Mentsa bai, horra. Hala, xan bezala. Eta titika bezala, eskuzarta! Eskerrak titikai beharrik ez dituztela nik eman, hitzak, gaizkiranik. Bibai. Bon! Lehen puntu zonbait sumai, eta gio gai bat beste bientzat izanen. Sumaikik egin dituk hemen saio frango. Nik ire kontrakorik ez diat errango, ta aurtengoan ere zinez pozik nago, ta agian etorri litezke gehiago. Toriena. Ados izaiteko higure maskota. Behar bau beagertu idei horren kontra. Maskota izateko auta badagota. Hemen badituzu edeia mila mota. Ta azkena, nola bukatuko duk mauleko bestetan. Orain hasiak gira kantuan jostetan, tala segiko dugu lestarrera bueltan, gero zer pasako den ez dakit benetan. Hoi, pausan utziko haut, sumai eta amets eta jamuntxorentzat gaia. Amets, etxaun iruri izena izanen iz. Eta jamuntxo ligetx. Zituzie, epola erretxak. Egun bertso bazkari uni sozizte, zeru gain hartaik. Kantuan hasiak gainera. Baina bakarrik siberutar duenuekin. Ez dakit, ea kausituko duten. Jo bat, behin baino gehiagotan erabiltzen duzien, beraz baina. Siberutar doinuekin, etxaun iruri eta ligetx beraz, egungo bertsolariak, so, nunbait. Zinkaraino begira jarri gira fite, eta zerbait erraiten ligetx banakike. Pentsazazu ze talde edo ze komite,
Bersua bizi dela egia balite, ideia onak baina kantuz ez dakite. Guan ez izaitea ez da gure hoben, harriko ginen kantuz hobekita goren, gainera biak koplan bizpa hiru oren, ez baikita asetzen bibota ondoren, ta jakinen nuenik baleuka zer den. Ta orain botako dut nik urrengo bala, bersu hirukotea ez dugu normala, zintzurra erlasturik nolako korala, usutan laburrago eintzait pastorala. Ago ageri dira badute kopeta, naiz minuta luzaz bi egimentxeka, sibeotak egian nolako tupeta, koplakan aritzea ura edan eta. Orain bertze doinu bat iritsia gurin, kritikatu beharrez garela dirudi, horien einekoa da etxaun iruri, gehiago galdegin behar diegu iruri. Iduriz kantatzea horientzat zama, biko bla finituta aiama, aiama, botatzen dute aize izerdi andana, guretzat hori ez da neoiz izan lana. Baina guri ilundu zaizkigu argiak, eta hirukoteak haze ausardiak, naizta honegin bazkari eta edariak, iduri dute zitroin doratu gabiak. Doinu hortan asirik, bihotza dauk unki, nigarrez hasiko naiz, bi matela
gelak busti, ohoiniz gazteetan, bizirik hain unki, bersolari horiek dute, zitroinetik guti. Eta orain bertze doinu bat, etorri zait bururan, ongi eginen dutan badut arrangura, ez dakit agian nasi dut arnota ura, gaizki egin baino lehen banoa zerura. Ea bidean abiatuta, bidean ez naizen galtzen, siberoa utzi eta zerura, aspaldin partitu nintzen. Apalik hasi den hori, segitu nahi nuke goren. Ez du inporta hainitzik ere, puntara ez paniz heltzen. Ta zerbait gaizki pasatzen bada, hori dakotet erranen, doinuzak hori hola kantatzen, zela lehen gerla baino lehen. Lasailik nik onartzen dut, lehen egindako okerra, ez pentsatu beti naizenik, ni horren kantari fierra, naiz eta nik sortu doinua, ez den joan hain ederra, ahal bezala bukaerara ere mandut ene gerra, naiz talen kantatu doinua ez den izan hain ederra, ze uste duzue hilta gero ere etortzen da Alzheimerra. Egia hundiak, marruri. Uste dut entzuten dituzela nik errezari. Etxamun eta rigez, bibaziek. Bon, ametsi lehen puntiak, eta ondotik, beste bi bertsolari lanian zarriko dut. Ez da sobera luzatuko, ezin geta. Amets, prest? Mauleko bestenkari, kantari zabiltza, duela zoin bat urte hartu nuen hitza, ta gaur berriro hemen bueltaka bizitza, nahiago nuke laizter berriro balitza.